Bideo honetan 6 puntua transferentzia adimen artifiziala informazio bilaketarako. Nola erabili adimen artifiziala informazio bilaketarako. Arratsaldeon, gaur ikusiko duguna da, adimen artifiziala nola erabili testu bidezko bilaketak egiteko. Horretarako ikusiko dugu lehenengo zer den prompta. Prompta da adimen artifizialako webgunean sartuko dugun agindu, galdera edo jarraibide bat. Normalen adimen artifizial bati zer egin edo zer erantzun behar duen esateko ematen zaiona. Nolako izan behar da? Izan behar da argia, sartu behar dugu informazio bat zehatza eta espezifikoa, bai, ezberdina izango da soldadurei buruzko informazioa eskatzea edo elektrodo bidezko soldadurako soldaduran dauden elektrodo mota ezberdinak azaltzeko esaten badigu, bai. Informazio espezifikoa eskatzen dugu bigarrengoan, bai. Izan behar du laburra, testu ingurua izan beharko dugu, ezberdina izango da lehen hezkuntzan dauden ikasleek soldadurei buruzko informazioa eskatzen diotenean, edo lanbide heziketako ikasleek soldadurei buruzko informazio eskatzen diotenean, bai. Mailaren arabera informazio zehatzago edo informazio gehiago beharko dute lanbide heziketako ikasleek. Gako hitzak erabili beharko ditugu, bai, esan duguna, ezberdina da soldadura buruzko informazioa eskatzea edo elektrobidezko soldadurari buruzko informazioa non eskatzen dugun ze abantaila eta muga dituen, ze elektro mota erabiltzen diren, zein ekipo erabiltzen den, zein soldadura kasi diren ohikoenak. Bai, orduan, hitz gakoak erabiltzea oso garrantzitsua. Interaktuatu eta esperimentatu. Guk prompt bat sartzen diogunean adimen artifizialari, berak ematen dugu informazio bat. Eta informazio horrekin zehaztasun gehiago nahi badugu, edo berak eskaintzen ditugun informazioarekin beste zer okurritzen bazaigu galdetzeko, hori izango da interaktatzea eta esperimentatzea. Beste prompt bat idatziz, behar dugun informazio gehiago eskatzea izango zen, bai. Eta 7, sormen erabili. Izkenen behar dugun informazioari buruzko, pentsatzea informazio hori nola eska diezaioko. Guri interesatzen zaiguna zer da, testu edukia sortzeko prompt idazkeraren egitura bat egitea, ez da, orduan. Zein da garrantzitsua, rol bat hartzeko, rol bat hartu beharko dugu, eta helburu taldea zein den zehaztu. Kasu honetan, soldadura eta galderagintzako erdi mailako ikasleak izango gara, eta beharko dugu informazioa elektrobidezko soldadurei buruzkoa. Burutu beharreko ekintza eta sortu beharreko edukia zehaztea. Elektrobidezko soldaduraren informazioa beharko dugu zein makina erabiltzen, zein makina duen, abantaila eta desabantailak, soldadura katxak, elektrodo motak, soldadura parametroak, testu ingurua zehaztu, izkenan horixe, soldadura eta galderagintzako ikasleak, erdimailako ikasleak, eta zein informazio behar dugun eskatzea. Eta falta zaigu, eskatutako emaitzarekin mugak eta baldintzak definitu beharko ditugu, bai. Jakin beharko dugu zein informazio eskatu dugun eta konprobatu behar dugu informazio hori egiazkoa edo gezurretazkoa den, bai. Orduan, oso garrantzitsua da erreferentzia eta iturrien garrantzia. Azkenean, guk lortzen dugun informazio baten konprobatu behar dugu egokitasuna eta fidagarritasuna bermatzeko ematen dugun informazio hori egiazkoa dela, bai. Orduan, konprobatu behar dugu akatsak dituen eta datu okerrak eman dituen. Orduan, zer egin behar dugu? Adimen artifizialak erabili dituen iturrien egiaztapen bat egin beharko dugu. Nork idatzi den informazioa, noizkoa den, zein gugunetan agertzen den, beste iturri fidagarriak baieztatzen duten,
Erantzuna kontrastatu beharko ditugu, lortutako informazioa liburu, entziklopedia edo web fidagarrietan alderatu, fidagarritasun irizpideak erabili, informazio objektibo alden, iturriak aipatzen aldiren, datok eguneratuak aldiren, gero erreferentziak eman, guk egiten dugun lanean beti informazioa zer referentziatik lortu dugun, erabilitako iturriak aipatu, plagioak saihesteko eta egileak errespetatzeko. Adimen artifizialen erabilera etikoa eta arduratsu egin behar da, bai. Orduan, orain ikusiko ditugu, bi adibide, non erabiliko ditugun bi adimen artifizialeko web horri, kasu honetan ChatGPT eta Perplexity, eta ikusiko dugu, promptaren sorkuntza nola egiten den, eta erreferentzi eta iturrien konprobazioa. Orduan, hasiko gara prompt batekin, bai, sartuko dugu prompt simple bat. Gaixo elektrobizko soldari buruzko informazioa nahiko nuke, bai, prompt simple bat sartzen dugu, ez dago oso zehaztuta, ez dugu testuingururik ematen, hitzgakorik, elektrobizko soldadura bakarrik jartzen dugu hitzgako bezala, baina beste dik ez dugu jartzen, orduan. Emategun informazioa ikusten dugu bastante gainekoa dela, eta bigarren promptean, bai, prompt honetan ematen diogu informazio zehazteko informazio zehatzago ematen diogu, bai. Testuinguru bat ematen diogu, erdi-mailako soldadu eta galerintzi ikaslea garela, elektrodizko soldari buruzko informazioa nahiko genuna, eta gero hitzgakok ematen digu. Abanteek eta mugak, ekipoa, soldadura parametroak, elektrodo motak, soldadura katxak, hitzgakok ematen dizkigu, eta hemen ematen digu ondorengo informazioa, bai. Informazio bat behar balen bagen informazio gehiago, promptean idatzi beharko genuken, adibidez, soldadura katxo ohikoen buruzko informazio gehiago nahiko genukela adibidez. Bai, ChatGPT ez duen ematen da, referentziak ez dizkigu ematen, orduan eskatu egiten digu. Zein referentzi lortu duzu informazioa. Eta hori behin, galdutakoan eman egiten dizkigu, bai. Baina ikusi beharko genuke, lortu duen informazio, eman digun informazio hori, testu bakoitza, nondik datorren, bai. Hortan bastante ez zait asko gustatzen horterako ChatGPT, bai. Ez digu ematen iturriak nongoak diren. Bai, beste aukera izango zen Perplexity, bai. Orduan, Perplexityn egin dugu hasierako prompt berdina ikusi sartu dugu, ez dugu zehaztasun handirik, orduan eman digun informazioa azaleko izan da, eta gero sartu diogu prompt zehatzako bat, bai. Eta hau izango zen eman digun informazioa. Bai, Perplexity duen abantaila zein da, ematen duela, adibidez, erreferentziak nondik lortu egiten, bai, jakin behi da Lanbide Heziketako web horria, guk erabiltzen duguna informazioa lortzeko, eta adibidez, referentzi oso ona izango zen, bai. Euskal Herriko Unibertsitatea, Edukazio Navarra, bai, ikusten dugu, erabili dituen erreferentziak onak direla, bai. Fronius da soldadurako makinak egiten dituen enpresa bat, bai, orduan, ikusten dugu erabili dituen erreferentziak onak direla. Bai, eta hemen ematen digu aukerak, nahi bagenu sakondu zeo zertan, edo eman daitekela, bai, orduan adibidez. Material eta lodira ezberdinatako gomendioa. Eta hori ematen badiogu, jarriko zigun ze material eta lodira joitzeko ze diametrik dentsitate eman beharko ziguten, bai. Hauxe,